dugu. Gure lagun Maialen eta Ferminekin garai desberdinetara bidaiatu dugu denboraren makinan. Lehenengo bidaian dinosauroen garaira egin dugu. Hemen ikasi ditugu dinosauro desberdinak zeudela, batzuk belarjaleak ziren. Handiak eta baketsuak. Eta beste batzuk garaijaleak ziren. Ianke mainean ibili ziren, oso azkarrak ziren. Fosilei esker dakigu dinosauroak existitu zirela. Handik urte askotara lehen gizakiak sortu ziren. Gure bigarren bidaian haien bizimodua ikasi dugu. Hasieran kabasulotan bizi ziren eta eztaria ziren. Eta tresnak egiten hasi ziren. Eguraldia epelu zenean neolito garaian txaboletan bizitzen hasi ziren eta herrixkak sortu ziren. Hemen nekazari eta beltzen bihurtu ziren. Dakizue antzinako Grezian sartu zirela joko olimpikoa? Zeusen omenez egiten ziren, hasiera emateko antortxa olimpikoa pizten zen, eta 4 urtetik behin ospatzen ziren. Gure azkeneko bidaia Erromara izan da. Erroman Romulo eta Remo sortu zuten. Erromatarrak eraikitzaile eta ingeniari aparta ziren. Bideak, altzadak, antzokiak eraiki zituzten. Eraikin importanteena kolizioa izan zen. Hemen batzutan teatroren arteko borrokak egin zituzten eta beste batzutan animaliekin. Denbora librean
joaten ziren, baina txera pasajeak txera lagunekin hitz egitera, irakurtzera eta gimnasiora.